Ahotsa.info. Auzoan, kezkatuta geunden bizi den egoeragatik auzoko presoek bizi diren egoeragatik, batez ere dispertsioarenarekin sekulako kilometrada egin behar dute bere lagunek, familiak eta abar. Orduan, 500 kilometrotik gora, urrunduta daude guztiak, eta horrekin nahi dugu bukatzea. Orduan, bururatu zitzaigun auzoan hori buruz hitz egitea auzokideekin, eta jarri genuen egun bat, pues, guztiok elkartzeko, eta bururatu zitzaigun ateratzea argazki bat, kaleko argazki bat, eta ez plaza batean, bakoitza bere kalean. Orduan, horregatik kalez kale elkartasuna izenburuan izendatu genuen egun hau. Eta hemen gaude horregatik, Alde Zaharreko kale guztietatik atera da jendea, argazki bat ateratzeko dispertsioaren aurkako dauden jendea. Orduan horregatik, pues, oso pozik gaude, jendetsua izan da, eta oso polita, hamarretakoak egin dugu, aitzaki horrekin, kale batzuetan, eta bueno, giroa ikusten duzu, oso hurbila, eta bueno, pues, bada ordua honekin bukatzeko, aspaldi bukatu behar zela, hau sekulako bengantza da, eta inhumano tratu bat, inoiz baino gaizkiago daude presoek, eta gaizo dauden presoena, presoak, osea, egoera hori dago ja insufrible, benetan honekin bukatu behar. Euskal presoa deitzera!